Asteko zazpiak dira, ostirala da. Asteko azken eguna, eta hotz itzela dago hor kanpoan. Bai, 0 azpitik 5 gradu markatzen du gure Leioko termometroak. Ez antzi, ostirala da, beraz, asteburua gain gainean daukagu. Ederto, gosari legea egiten duzuen bitartean, musika positiboa jarriko dizuet. Horrela esaten diote Japonian. Horra hor, delako musika positiboa. Ea gustatzen zaizuen. Dago munduan gosari oso eta gozo bat bezalakorik, eguna zuzen hasteko. Hone egin dizuela.